Gaur uztailak 9 etorri gara Sanferminetako laugarren eguna bizitzera. Ea zer topatzen dugun kaleetan, giroa, hamaiketakoak eta bar eta bar. Goazen ikustera. Bueno, norekin nago hemen? Aimer Huarte. Hemen gaude herri Sanferminetan eta lanean zabiltza. Bai. Eta zergatik, hemen egiten duzu lan lehenbiziko aldiz edo? Bai, lehenengo urtea, Iruñan da, Sanferminetan da. Nahi izun, hori, egon gara pixka bat ikusten hemen herri Sanferminetan egiten ari zareten lana, kriston jendetza zaudete, hemen garbitzen eta txukintzen dena. Zer da gogorrena alde honetatik edo lan honetatik? A ber, justo gure kasun ez da hola lan gogorrena, baina beroa batez, beroa, eta azkenen oaino eguerdi alden da hola, euskiek asko jotze dut holako plazatan, berua batez. Baina, bueno, geba adibidez, behaientzako eta hola lan okerrago diak, gutzako nahiko horreixa diak, gu 3 plaza garbitu zuela zeakin, da bain gauza eta daudela, askoz lekuak entzegu eta askoz hobeto, baina berua igual netzeko. Eta egunero egon zarete hemen garbitzen eta lanean? Bai, 7:00-tik 15:00. Eta jolin, egun asko dira, eta nabaritzen duzue agian zikintasuna jeisten ari dela edo ez? A ber, lehenengo unen bai, lehenengo unen bastante zerrike izion, askoz, eta kaletik bai, azkenen une etortzeko ne askoz zikin gehiago da, baina, bueno, 2 egun hautan askoz garbi da, lan askoz azkarroa egiten, osea, beste lehenengo unean, eta gehore astebukaran lan gehiago izango da, baina egun hautan askoz lasaiago. Bueno, eskertzen da, ez, imaginatzen. Bai, asko gaina, asko gaina. Eta parranda egiteko momenturen bat duzue, edo? Bueno, a ber, al bai, baina geho lanea etorri gara da, 7:00 sartzea eta azkenen. Baina, bueno, atxaldetan parranda egotea, atxaldetan botatzen. Bueno. Lo pixat inezke ondo. Bueno, energia behar duzu, imaginatzen dut. Bai, zehose, bai. Eta imaginatzen dut lo eta ongi jan direla sekretua Sanferminak aguantatzeko, ez? Bai, batez. Hombre, lo ez horremeste igual, ez ditu horremeste hor du, baina, bai. Deskantzatzea batez, geho bestela gorrek egunak. Bai, bueno, eskerrik asko egiten zuen lanagatik eta animo egunekin. Eskerrik asko. Gero eta gutxiago goratzen da. Eskerrak bai, eskerrak. Venga, eta ongi pasa. Aio. Zik zatozte? Elizondotik. Guztiok, eta nola duzu izena? Eider, Alex, Eneko. Lehenbiziko eguna da? Sanferminetan? Bai. Eta zer moduzikoa, zer egin duzu oraindik? Plaza de Torosera joan gara ikustera, entzierroa, eta orain erraldoiak da ikusi ditugu. Eta, ze gustatu zaizkizu erraldoiak? Bai. Eta ilikiak bai ere daude? Bai. Lurrez edo ez? Eta orain nora zoazte? Kotxaldera. Ja bazazte etxera edo ez? Bueno, goiza osoa pasa duzue, goiz esnatu zarete imaginatzen dut. Bai. Bozetan. Egongo zarete erdilo orain, ez da? Bai. Baina, merezi izan du pena merezi izan du, bai? Bai. Bueno, pues hori da garrantzitsuena. Bueno, pozen naiz goiza disfrutatu izana eta ongi izan eta ongi pasa. Bai, aio. Ekin nago hemen? Arrate. Eta zu? Jokin. Eta nongoa zarete zuek? Iruñakoak. Bale, hemengoak, urtero egotze zarete Sanferminetara. Eta urten zer moduz, laugarren eguna da? Oso gustura. Bai, jende pila. Pizkat bai, baina bueno, ongi. Eta zergatik zaudete hemen udaletxe plazako erdigunean? Joan garelako medialunara aurrekin eta hola lan egitera, eta pasatzen ziren erraldoiak eta geratu gara pizkat ikustera. Atzo atera zineten parranda? Ez. Bale, zintzo, lan egin, Sanferminetan, bale, hemen ikusten zaituztet kafetxoa hartzen, eta... Energia hartu behar dugu, eta hori, bai. Eta, bueno, lana aparte egin behar duzu ez zer gehiago? Egun batzutan parrandan bai, zertxo bat bai. Ni egon naiz entzierroan, eta baita arratsaldean hor zezen plazan, hori. Baina korrika egiten, ez? Bai. Eta konta iguzu esperientzia hori, nola izan den, zure lehenengo aldia izan da? Ez, ja 2-3 urte daramat korrika egiten, eta ongi gustora. Jende pila korrikatzea zaila da, baina, bueno. Eta egunero egiten duzu korrika? Printzipioz, bai. Kontatzen du gau bat edo bi aterako naizela, eta hurrengo gunetan ez dudala korrika ginen, baina printzipioz, bai. Eta gaurko entzierroan ze zailtasunak ikusi dituzu? Hori, jende pila, jendea geldirik egoten da, eta
azken finean jendeaz badu korrika egiten ditugunak, erortzen gara eta hori. Zer esango zenioke pres ez dagoen jendeari eta uste duela, ala, korrika egitera, venga, que estoy de juerga, tope, eta korrika egitera. Hombre, edo ez sartzea, edo sartzen badira, sartzea plazan zezenak iritsi baino lehen, eta hori, ez korrikatzea, eta probatu nahi badute, gauean ez atera, eta gero goizean preste egoteko korrika egiteko. Fresko egon behar zela, ez? Bai, gutxienez fresko egon eta gutxienez saiatu. Bueno, bikote, mi esker izan da placer bat ezagutzea, beste modu bat Sanferminak bizitzeko ez, lana, korrika, eta oso interesgarria. Ongi pasa Sanfermin hauek. Ni esker berdin gero arte. A ber, hemen kriston kuadria topatu dugu, zer moduz kuadria? Nondi zatozte? Iraizo. Bale, osea, eta hemen Iruñera etorri zarete Sanferminak bizitzera. Bai. Eta zer egin duzuen momentuz? Ikusi encierroa. Osea, goiz esnatu zarete, imagina... Bai. Eta zer moduz bizi izan duzue entzierra? Ongi. Eta orain zer egingo duzue? Ez dakit. Ez dakizue? Gune ditugu egin trenza. Bai, eta nori, edo no? Bale, orain joango zarete trentzak egitera. Eta guapa jartzera, zer ongi. Eta zer egingo, eta nora joango zarete? Jolastera edo... Erraldoiak ikusiko dituzue. Jolin. Eta beste egun batzuetan etorriko zarete edo ez? Gu amairuan. Amairuan ere, osea, gustatu zaizue, Sanferminak? Beti etortzen gara urte guztita. Bai, urtero? Bale, osea, iraizezetik urtero etortzen zarete Iruñera. Bai. Bueno, ze ongi kuadrilla. Ongi pasa eguna. Aio! Hola! Topatu dugu, nahi zutela elkarrizketa bat egin, zer moduz? Zuek nongoa zarete? Tarrabiakoa, bale, hau hurbil zaudete hemen Iruñetik, ez? Bai. Beraz, egunero etortzen zarete? Bueno, egunero ez. Hombre, egunero eske egun asko dira, ez da? Baina gaur bai ego zarete eta zer egingo duzue? Joango gara erraldoietara, eta gero ez dakio zer egingo dugu. Ez dakizu, pues ya está. Hori ere dira Sanferminak, ez? Hala, ez dakigu zer egingo dugun. Da listo. Baina lehenengo joan gara a la plaza de toros. Zuek ere, zezenak ikustera, entzierra ikustera. Zer? Zezen plazara. Zezen plazara, eta zer moduz izan da? Ongi. Eldurrez? Bueno. Eta, bale, joan esnatu zarete supergoiz, imaginatzen dut. Gozaldu, eta gozaldu duzu etxean edo hemen? Bai, nora joan zarete? Hartu ditugu etxetik jauzela. Eta joan gara zezen plazara. Osea, gozaldu duzu hor zezen plazan. Bai. Zer prestatu zuen? Zuek prestatuta, ez? Imaginatzen dut, gozaria. Erosi ditugu ere bai batiduak. Bala, planazo, ez? Imaginatzen dut izan dela. Bai. Orain, bale, zezenak, erraldoiak eta zer gehiago? Zer gustatzen zaizue Sanferminetatik? Tombola, barrakak. Tombola, zezena, barraka, bueno, eske Sanfermina dira lo más. Benetarik egin alda, ez da? Bai. Bueno, ongi pasa kuadrilla, eta ongi bizi Sanferminak. Norekin nago hemen? Ekaitz. Jaranero bat zara. Jaranero bat, bai. Hemen jaran aurran gaude, eta zergatik zaude hemen? Txikien eguna daukagu, erraldoiak etorri dira, eta, bueno, goizetik, topera. Eta zein da gaurko plangintza txiki egun honetan? Ea zer uzten diguten egiten. Gero estrendo txikia daukagu, 12-an, eta... ikusiko dugu, bai. Eta gero arratsaldean ze plan? Agian oinez txokora edo pixkat itzala bilatzera, bero honekin. Ja. Eta lasaitasuna. Gaurko eguna txikentzako pentsatu. Bai, hor bai. Biharria ikusiko dugu. Biharria da. Ea hondientzat zerbait gelditzen den, baina bai. Bueno, eta momentuz nola joan dira egun hauek? Ja, lagoaren egunean gaude, nola sentitzen zara? Ondo, fresko, oraindik, gogoekin. Bueno, hori garrantzitsua da. Bai, garrantzitsuena, gogoak izatea. Eta hurrengo egunetan ere biliko zarete hemendik? Bai. Zuek egunero. Egunero. Ostras, ausartak,
Bai, txikitatik hemen egon gara, ez gara inoizkun, eta ez lo que hay, ja, odoretan daramagu. Eta zein da San Fermietako momenturik favoritoena, gustokoena? Eba, kontuz. A ber, hemen daukagula, kamioia. Hau ez. Ba, niretzat peñarekin ditugun momentu guztiak. Osa, txarangarekin edo orain elkartzea, zenean peña egitea eta niretzat politena. Uste duzu desberdinak bizitzen direla San Fermin batzuk peñarekin eta peña gabe? Bai, zalantzarik gabe, bai. Peñari gabe zaude hemen goizeko 10:00etan. Egia, bai. Edo behintzat ez oetik eta. Bueno, ba, oso polita da, ez da, peña bat izatea. Bai. Eta bueno, eta San Ferminak bizitzea... Familia handia izatea bezala da. Bai, hori da. Baina, bueno, San Ferminak bizitzea da garrantzitsuena, egunero Hori da. egotzea, hemen ausarta bezala. Bai, Eta hori, eta ongi izan eta ongi pasaz Berdin. egun hauek. berdin, eskerrik asko. zuri. Vale, Aio. agur. Nora sartu gara hemen, non gaude? Aldapan. Peñan. Aldapa peñata, nola duzu izena zuek? Ni Beñat, Argi eta iraio. Eta ja goiz gozetik etorri zarete hemen peñara, zergatik? zergatik gaur da gure eguna txikien eguna. Txikien eguna da peña guztietan berdina egun bale. Bakarrik gurea. Bakarrik Bueno, aldapa bai, peña. bai. Bale, eta zein da gaurko plana? Pues joango gara pankartarekin, Nafarroa oinezera, Vale. eta gero hemen bazkaria. Eta Nafarroa oinezen, jolastu egingo duzu edo zer dago? Bai, lasak eta aktibitateak guretzat. Jo, ez guai, eta gonzarete ja edo da lehengo aldia joan? Da. Vale. Eta ber, zer duzu hemen erakutsi, zer prestatu duzue? Gosaria. Zuek sukaldatu duzu, ez da? Ez. Bale. Sukaldariak hor daudela, eta ber, erakutsi zer duzu hemen. Txistorra. Me duzu hartu. Ni, momentu zongi dago, mi esker. A ber. Gazta? Panceta eta ura. Eta txokolatea ere, atera dizuete orain. Poli! Eta hau zer da, energia hartzeko, egun osorako. Egun osora egongo zarete hemen, Iruñan. Bai. Eta egunero egotzen zarete. Bai. Bai. Ausarta, egun asko dira, eta energia behar da egun guztiak hemen pasatzeko. Eta zer da San Fermietako gustokoena? Barrakak. Pankarta. Pankarta txikia egiten zuek, eramaten zuek. Eta ere margotik. Eta zurea? Pankartarekin. Ere, pankarta, gaur da momentu hori ez, barrakak ere, zu barraketara joan zara ja? Ez, oraindik ez, baina joango naiz. Joango zara, hori ja apuntatu dago, fijo. Bueno, egun ona pasa, zuen eguna da, eta disfrutatu. Bai. Aio! Agur. Bueno, a ver, hemen baratxurien plazan gaude, zer moduz, norekin gaude? Kaixo, egunon. Arituta labako kidea gara. Eta gaur, ari gara Herri San Ferminetako bazkaria antirrazista prestatzen. Bale, irukide zaudete bakarrik, hemen zuek prestatu behar duzu guztia. Daudean, begira. A ver, eta zer prestatuko duzu bazkaltzeko? Paella, entsalada, humusa, eta zer gehiago? Olibada, eta postrea. Ez dakit oso ongi. Ugara pintxeak. Ongi. Bueno, pintxak, baina zuen laguntza ere da oso garrantzitsua. Eta bazkari hau zergatik egiten duzu edo, zergatik ikusten duzu garrantzitsua? Bai, esan? Uste dugulako San Fermin herrikoiak ere egon behar dutela eta autogestionatuak eta gure kolektiboek ere horren parte eta hortan lan egitea. Superondo, bai. Eta ber, hemen Kristo paella daukazu, zenbat pertsona zarete edo izango zarete? 100 pertsona. Ez da gutxi. A ber, eta hemen etorri da beste laguntzaile bat, zu zertan zaude? Ez que no hablo euskera. Vale, bueno. A ber, zu entxaladarekin zaude, ez? Ikusten Bai, zaitu. ari gara ateratzen, ari gara bilatzen ea ze falta zaigun edo ez, baina, bueno, eskat gestionatzen. Bale, azenarioa, letxuga. Bai. Dena, Ustez badago dena. vitamina eta energia hartzeko, Hori da, behar da, eta beronekin gehiago. Bai, noski. Hori da, hemen vegetalak, ere paella, vegetalarekin, eta bar,
energia, vitamina hartzeko, ezta? Eta bueno, hemen uste zaituzten lanean, lan asko duzuela, nik uste, hainbeste pertsonentzako bazkari bat egiteko. Así que, ala, animo egunarekin, disfrutatu. Aio! Bueno, baina plano batzuk nahi bat grabatu. Chico más. No, no. La chica sí, pero el chico no estoy de acuerdo. Hemen. Jon, Eta hemen topatu zaitut postuetan, hemen saltzaietan. Bai, bueltatxoa familiakin, da ala bai txakurtxo bat erosi diogu, eta holaxe. A ber, erakutsi zure txakurra, ze polita. Hala, ze polita da, ez? Jolin! Eta, zer egingo duzu egun hauetan? Pues festetaz goizatu pixkat, lanean egon naiz gaur arte justo, eta pues, oain bueltatxo bat ematea, poteren bat hartzea, bi alaba txiki dauzkago, hasi que zaila egongo da, baina xaetuko gara. Gaurko eguna pixkat moldatuta txikientzako, eta bar, ez? Imaginatzen dut? Hori, eta biharkoa, eta etzikoa, eta baita. Egunero. Bai. Bueno, ala ere dira San Fermin beste mota bat, ez? Ez bakarrik parranda eta bar, baizik eta eguneko giroa. Hori tokatzen da. Eta uneaz. Hori tokatzen da bai. Bueno, disfrutatu eguna, eta zerbait erosi duzu aparte, txakurra aparte? Momentuz ez, eta bueno, esan dio bakarra hori izan behar dela, así que espero gehiago erosi behar ez izatea. Bueno, pixka begira bat bota eta disfrutatu, ez da? Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, mi esker, aio! Oinez txokora hurbildu gara orain, ze prestatzen ari dira gaurko egunaren jarduerak eta ekitaldiak, beraz goazen ezagutzera zer ari diren prestatzen eta zertarako. Goazen! Bueno, norekin gaude hemen? Ba, Iraiarekin, parkean irri. Bale, parkean irri, zer da une hau edo? Ba, une hau da, ja, duela urte batzetatik etortzen den antzerki konpainia, Pai izenekoa, eta antolatzen ditugu jolasak aurrek libreki jolasteko. Bale, eta orain hementxe justo zer prestatu duzue? Ba, hau da, txiki-txikientzako gunea, eta bada oso simple arroza eta makarroiak, eta ibiltzen dira jolasean poteekin alde batera botatzen eta haien jolasak asmatzen, eta egia da, libreki. Eta zuek prestatu zuen hemen material asko desberdina ere ikusten dut. Bai. Eta zuek uste duzue beraiek libre jolasteko, ez duzu egidatzen modu batera edo bestera? Ez, haiek erabakitzen duten nola jolastu, norekin, zein modutan, gaudegu pixka bat ikusten dena ongi dijoala, baina hori, bai, hori da batez ere. Eta adibidez, hemen zure lankida dagoela prestatzen ere beste txoko bat, zertarako da? Pues begira, txoko hau ere da jaio berrientzat, eta da mandala bat, egon daitezkenak txiki-txikiak hemen itzaletan gustora ratotxo bat pasatzen. Hemen adin guztientzako pentsatu dago, ez? Bai txiki-txikientzako eta handientzako ere. Bai. Osea, gune hau da 0-6 urte bitartekoa, baina gero parke guztian zehar badaude gune pila bat adin guztietarako.
Bueno, egun ona, espero zaizu ez, imaginatzen dut. Bai, beroa, baina bai, ongi ja, hasi dira aurrak jolasean, 11:30 irekiko dugu, eta bai, egun polita. Bueno, gutxienez hemen, arbol azpian duzu txoko fresko. Bai, egia da, mentakoneran dagoen itzalarekin oso ongi. Bueno, disfrutatu eguna. Bai, berdin, eskerrik asko. Agur! Bueno, gaurko goiza oso interesgarria izan da, bai ezagutu dugu kanpoko jendea, ezagutu izan dugu korrikalari bat, ezagutu dugu peña bat eta haien kideak, bai txikiak eta bai handiak, sukaldariekin 11-etakoa, eta bai prestatzen dituztenak bazkariak, aritu eta labeko kideekin, eta adibidez hemen ere bukatuko dugu txoko honetan, oinez txoko honetan, non jendea etortzen da ona fresko egotera eta jolastera. Honekin bukatzen da gaurko eguna, mila esker guztiagatik. Aio! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.